Kaixo, egunon, hemen gare taupada elkartean eta gizarteratze honetan, elkarrizketa oraingo honetan, pertsona gazte eta euskaldun batekin izango dugu aukera. Bera, oaitxa aurkeztuko da eta pixka bat beretaz ere hitz egingo du, baina badauke bere trajektoria nik uste majoa beretaz hitz egiteko. Zein da zure izena? Bueno, kaixo da noi. Nire izena Iraiz da, 23 urte ditut, eta legazpiarra naiz, euskalduna, legazpiarra. Eta, bueno, nik historiako karreratik jo nintzen, naiz eta, bueno, orain Katilu tabernan egiten duten lan, mintxe legazpin. Eta, bueno, gero ere beste gauzatxo batzuk egiten ibiltzen naiz, bisitak idatu batzuk, Miranda holan, eta horregatik zautuko nago baten batek. Bueno, eta taupada ez bat da bakarrik etorkinen bizitza guregan ekartzea eta bereien bizimodua nola izan den onera etorri arte, baizik eta baita ere nahi dugu jakin euskaldunok nola hartzen ditugun ere gure herrira datoztenak, ezta? Nola ikusten ditugun, hor ere egongo gure pentsakerak ere aurretik ere nola uste dugu batzuk horrela direla. Orduan pixkat ere nahi dugu ireki ere gure ikuspuntua edo jakin ere, zein da gure ikuspuntua. Esan dezu, historia ikasi dezula ere, Iraiz, zergatik aukeratu zenuen hobeto, karrera hori, historia karrera. Bueno, nik beti pasioa sentitu dut zerbait izan da ez, beti danik txikitatik gustatu zait, eta batez ere hori izan zen arrazoia historia ikastekoa. Hortaz gaina Euskal Herriko historiaren gatik ere maitasun handia dut eta batez ere hori pasioz egiten duten zerbait delako. Eta legazpiarra zea, zer da zuretzako legazpi Euskal Herria, zer esan nahi du zuretzako hemengoa izatea? Azkenen guk nik uste euskaldunok badaukagula oso izaera markatua, ez? Eta azkenen guretzako, niretzako behintzat, Euskal Herria, nire aberria da, legazpi nire jaioterria, eta ez dakit, Euskal Herria zozen oso berezia da niretzako, eta nire ustez Euskaldun guztiontzako, ez? Naiz eta zoze behar bada tangiblea ez izan, zerbait oso berezia eta garrantzitsua. Jendeak, etorkinek edo kanpotarrak ere esate dute euskaldunak hasieran itxiak gerela. Oso itxiak gerala, kosta iten dela esartzea. Horrek zuretzako ze fundamentua dauka edo fundatua dauka, arrazoia dauka, arrazoi badare hori esateko, baldin badare zergatik uste zu horrela dela edo zein da zure ikuspuntua hor? Hori esaten baldin badute, igual zerbaitegatik izan daiteke, ez dakit. Baina, egia da, fama hori badaukagula guk euskaldunak, ez? Behar hasiera batean, pixkat hotzak edo itxiak izateko fama hori, baina nik uste behin elkarra ezagutzen degunen eta behin irikitzen geanen, hori guztia aldatu egiten dela guztiz eta oso gertukoak eta beroak izan gaitezkoa. Eta hasieran badago ostasun hori edo ireki hori kosta izatea, uste dezuzuk edo? Nik uste baietz, posible dela ez. Gaina egia baitare askotan aurre iritzea izan daitezkela ez. Beste edozein personakin guk euskaldunok ere izan ditzazkegunak bezalako aurre iritziak. Baina, arrazoiren bat eukiko du, fundamentoren bat eukiko du ideia horrek. Azkenen kanpotik etortzen den pertsona batek edo etorkin batek hori pentsatzen baldin badu, hori sentitzen baldin badu, zerbaitegatik izango da. Baina, azkenen baita pertsona mota asko daude, oso ezberdinak ega danok, eta ez dugu zertan denok hain hermetikoak izan behar. Hori, euskaldun, pertsona guztik ezkea danak itxiak ez dira, o danak irekiak, euskaldun guztiak ere. Baina nik bai uste dutela, herri bezala nahiko itxia garela eta bere arrazoia ere baduela. Gure kultura, gure hizkuntza mantentzeko
babestu behar izan gera kanpotarretaz, eta horrek egin gaitu baita iste horrek, eta horrek ere baduke beste, iste horrek mantentzen gaitu, babesten gaitu, baina baita ere kanpotarrak etortzeko garaian, bai gehiago kostatzen dela. Horian ere ikuspuntua, ez egi bat, baina nire ikuspuntua, bai. Zu kanpotarrak orain urte hauetan legazpira etortzen nahi die, geroz eta atzerritar gehiago, etorkin gehiago. Nola ikusten dituzu? Bueno, nik uste hasteko migrazioa badala mugimendu natural bat, ez? Pertsonen joan etorria betidanik existitu da eta betidanik gertatu da. Batez ere, persona batzuk beste bizitza edo beste bizimodu baten bila doazenean, ez? Baita gu euskaldun bezala ere, kanpora joan behar izan dugu askotan. Gerra karlistetan, gerra zibilean, eta bar. Eta, bueno, nik uste gu beti besoak zabalik hartu gaituztela, beste tokitan, eta nik uste ere gure jarrera horrelako izan behar dela orain hona datozen personekin. Besoak zabalik izan, eta nik nola ikusten dituzten, beste dozin persona ikusten duten bezala, kanpora bideiatzen duenen. Bere bizitzaz, zergatik etortzen diren ere, etortzen altzaizu burura edo? Bueno, arrazoiak izan daitezke asko, ez? Eta oso ezberdinak. Baina nahi bai iruditzen zaitena da, persona batek ez dula bere bizilekoa edo bere jaioterria edo aberria uzten behar bada bai. Baina gehienek ez dute utziko nahi dutelako edo gogonez esan nahi dut, ez? Segurona atzetik beste arrazoi batzuk egon daitezkela, bultzatu dituenak, kanpora joatea, askotan familia osoak, ez? Etortzen dira, beste bizimodu bat edo beste baldintza batzuen bila. Eta hori zoze, legitimo eta justua izateaz gain, beti gertatu den zerbait izan da, baita guri euskalduneri ere. Orduan, jendekin ere elkar konpartitze horrek ere mugitzen zaizula, ez da? Bai. Azkenen, ni ez bakarrik bisitetan, baita tabernan ere, eta azkenen jendearekiko harreman horrek gustatzen zait eta gustora aitzen ez hortan nahi. Guain, guazen imaginatzea, iraitz legazpin ez dezula etorkizunik bilatzen. Eta kanpora joan behar dezula beste nunbaitera. Eta leku hori, imaginatu, ez dakit, zu azal txurikoa zean, danak azal betzekoak direla. Legazpiko mendiak eta Euskal Herriko itsasorik ere ez dagoela, baizik eta basamortua dagoela. Hau da, guztiz leku diferente batean, pertsona zuzea guztiz diferentea. Nola izango zan zure gorputza, nola joango zan zure gorputza, burua, nola joango zinateke leku hartara? Nola joan nintzateke? Nik uste dut beti errespetuz, hori bai. Beti ere errespetuz, inorri arazorik sortu gabe. Azkenen kanpoan zaude, zure etxea ez da nunbaiten zaude, eta lehenengo gauza begirunez eta errespetuz jokatu behar dela pentsatzen dut. Eta bestela, tente, ez dakit, azkenen kanpotarra izan arren nire sustraietaz harro nago, beraz, inolako lotxari gabe. Zer botako zenuen falta, antzarrela, han leku, han desberdintan horretan, eta pentsatuz, agian ez zara bueltauko ere legazpira Euskal Herrira. Zer da hori falta botako zenuen zerbait edo gauzak? Argi eta garbi, lehenik eta garbi familia. Familia, lagunak, harremanak, gertuko jendea, hori lehen da bizi.
eta bigarrena basamortu baten esan duzu. Claro, basamortu batean egoten, ez da berdina basamortu bat, edo Euskal Herria, ez? Mendia, basoak, itsasoa, hori ere falta botako nuke ziur. Bai. Janaria ere, seguru asko. Janari eta... Ziur askire, tabernako giro... Bai, janaria, edaria, bai, horrek asko. Behar bada, nagoen tokian oso ondo jaten da, eta oso ondo egongo nintzake, baina, bueno. Nola moldatzetzea, janari diferenteak probatzeko aurrera egiten duena, edo kosta egiten zaiona pixkat etxeko... Ez daukete zaitasunik gauza berriak probatzeko, baina egia da, ohituta nagola betiko janetara, ez edo gure janetara. Bai, askotan behar bada, kanpora juten gehanen edo, esaten dugu, txinoa eskatuko dugu, edo hola beste janari bota batzuk, ez? Eta jaten ditugula asko, baina, bueno, ni bertakora nahiago. Bueno, ja iritsi leku horretara, eta zer gustatuko litzaizuke hango jendea zuri ematea, edo tratatzea, edo zer nola sentituko zinateke gustora? Claro, bueno, nahi gustatuko litzaiteke ondo tratatua, errespetatua izan, bertako jendeak begirunez ikusi zaitzala, errespetuz jokatu dezala zurekin, ez zaitzala, ez dakit beste baldintza txarretan tratatu, ez dakit beste edo zeinik eskatuko luken berdina, ez? Persona normal bat bezala tratatzea, beti ere nik neuk beste jendea ere ondo tratatuz. Oso ondo, eta zer emango zenuen zuk leku horretan, hau da, nola zer egingo zenuen zuan integratzeko, zeren, bueno, seguru aski hizkuntza ere diferentzia izango dute, kulturalki ere diferentzia asko izango dituzte, zer egingo zenuen zuk ere, bertan, gizarteratzeko. Bai. Bueno, nahi horrezin bestekoa iruditzen zait, azkenen zu egonaldi luze bat, egin behar baldin badezu, ez nahi zaiari oporraldi batez, edo zuk esan dezuna, igual etzala gultatu behar ja Euskal Herrira. Niri ezinbestekoa iruditzen zait, bertako ohiturak, bertako historia, ezagutzea, edo bintzait interesa erakustea horren inguruan. Eta nola ez, hizkuntza. Azkenen hizkuntza, ez da bakarrik komunikaziorako tresna bat. Hizkuntzak harremanetarako tresna bat ere bada. Eta ja hizkuntza aldetik interesa jarri ezkero nik uste dut pertsona askoren bihotza irabazi ditzazkezula. Zu ondo tratatze aldera, zurekin errespetu zaritze aldera, zurekin eta zu bestekin. Zerretaz egingo zenuen lan leku horretan. Hau da, imaginatu ere, jende asko etortzen dan bezala agian ez ditu ikasketak, agian ez ditu nola janaria eraman bere ahora ere. Imaginatuan ere, zu ere bilutsik zoazela, hau da, bi esku, bi hanka, zer egingo zenuen zuan ere, mantentzeko edo... Bueno, lehenik eta behin, garrantzitsuena da, lehen beharrak asetzea, ez? Jana, bizitzeko beharraina izateko, hori lortzea. Eta horretarako, behar bada, identifikatu beharko ziren, tokian ze behar dauden, edo ze lan egin behar diran, edo zertan lagundu dezaken persona batek, bere eskuta, bere gorputzarekin, eta hortan aritu, lehenik eta behin. Azkenen, bizi behar dalako, ez? Eta bizitzeko, iguale hizkuntza ikastea baino lehen, beste gauza batzukin behar dira, noski. Baina, gero nire personalki
ze aportatuko nuken, ba aldeten guztia. Ez dakit gero ze eman alko nuken, ba tokian tokiko beharren arabera, ba aldana. Eta, bueno, ja, guazen ustea, ja, imaginatzea, eta etorri oain hemen Legazpira, oraingo momentu ontara, eta nola ikusten duzu zure burua hemendik, ba, ez dakit, oza ikusten duzu hemendik aurrea, Legazpin geldituko zea bizitzen, zer ematen dizu hemen bizitzeak, grina duzu baita ere beste zeu zer ikusteko, ikasteko, ze panorama ikustezu zuretaz? Bueno, ni azkenen herria asko maite dut, Legazpiarra naiz, Legazpiarra, eta egia esaten baldin badizut, auskalo, hemendik aurrera ez etorri daiteken. Printzipioz, hemen Legazpin ikusten naiz, gauza batzuk ditute egiteko, eta beraz, datozen urte hauetan, nik uste dut hemen herrian nahituko naizela buru belarri, aldan guztietan. Zeu zer esateko gogoakin gelditu baldin batzea? Ez, esateko gauza bakarra da, Legazpi badula historia harrera herri bezala. Ez da berria jendea etortzera herri hontara beste bizio modu baten bila. Eta nik uste dut Legazpiarrok hortxe jarraitu behar dugula beti bezala, harrera herria izaten eta errespetu tratatzen honea atorren edo zein. Oso ondo. Eskerrik asko iraitz. Bai, zure, mila esker. Bai.